Milioika urtetan, itsasoak koralezko mendi hauek eraiki zituen. Duela hamarkada gutxi batzuk, gizakiak kanalean ireki zituen. Harria, zementua, garapena bilatuz. Gaur, harriak arnasa hartzen du berriro. Atxarte osatu guran, azken baten da, ez? Gure dule osatzie, zaintzie, sendatzie da berbi, ez? Orduen hori gure da burtxo bat, atxarte bihurtu lehen izan dutena, naturgune bat, danok apresioeku naturgunea, batez be ez pertsone bakarrik, animalintzako naturgunea, zor moten da, baina animali asko bizi da, eta da, esaldi hori da oso politia. Atxarte, yo diría que es un lugar mágico y luego es un lugar bellísimo. Es un lugar, para mí, uno de los paisajes más bonitos que hay en todo el entorno, ¿no? En todo el País Vasco e incluso por fuera del País Vasco. Y luego tuvo otra cosa, fue la cuna de la escalada en Vizcaya. Y en aquella época todo el que venía a escalar tenía como objetivo la alta montaña. Los objetivos siempre eran dos, era dificultad y altitud. 1971an esplotazioa hasi zen. 1986an isiltasuna. Baino inoiz ez zen iritsi agindutako zaharberritzea. Ni izetez abadinoa bainokuenaz, baina nire aike da Mendiolakue, Kaminoko baserrikue, oso gertu dago Atxarteko kanteretatik. Orduen nik nire haurtzaroa bizi izen dut baserri horretan, eta baserri hori dago justo Kamino kontrara oso gertu. Orduen nik bai, kamioien joan etorri danak, hautzek, tiruek, txantiro potente bazanien, txagurre bilurtzen zienien, sartzen zienien etxe barrure, oian bizi zen du. Gu etorte ginen normalin asteburuetan, zapatuetan aste behitiatzen bebai. Da bierra bien zapatuetan bebai. Zegu hemen egoten ginen da bierren egozan. Eta gura itike egon zan bierrien kanteran. Gura itike egon zan bat urte eta hilbe kantean hil zan jauzite. Gu txikitzu ginen, zen itike hilko zanik urte bi hiru gona bezan txikitzu nintzen. Ez teket oroitzapen zerik, mia baidek eta oroitzapena hautza asko. Nik ez da gogorra izango zan bizi modu aurrena, kamioi bai, kamioi asko gogora eta bera, kamioi asko, hautze esagerau. Entzin zan erropa bat eskei kanpuen, ze hautzez betetan zan. Orduen nik deket akordu hori. Zala joan etorri pila kamioira salata hundize eta hautze eta zikina hundize. Bai. Honela, duela 3 egunez geroztik harrobi hauen gaineko paretan dauden bi mendizaleak ez dute ordezkatzen utzi. Biok alturan 160 metrotara daude, harrobiek Urkiolako inguruari egiten dioten kaltearen aurka protestatzeko. Un grupo de escaladores muy cohesionados entre nosotros, que amábamos este lugar casi por encima de todas las cosas. Y luego pues vinieron otros dos elementos. Uno, el auge de la
conciencia ecologista, y luego vino la declaración de Urkiola como parque natural. Y luego vino también, pues, la cantera al principio no molestaba, porque era una explotación pequeñita, no creo, durante muchos años no creo ninguna clase de conflicto, más que te asustaban igual a veces cuando estabas escalando y volaban, ¿no? Pero no creo ningún conflicto. Pero claro, con el desarrollo de la industria y de los medios que había, pues esto se empezó a convertir en un monstruo, ¿no? Y entonces ahí sí que con todo ese conjunto de cosas sí que nació el conflicto de las canteras de Acharte. Duró desde luego muchísimos meses de mucha gente que subía a dormir a la hamaca, que subíamos a dormir a la hamaca. Al principio no pasaba nada, te dejaban, no había ningún... Los trabajadores se mosqueaban, pero no había ningún conflicto con la Ertzaintza, ni con la Guardia Civil, ni con nadie. Lo único que, si el gobierno civil tenía constancia de que ahí arriba había gente, no permitía que se hicieran voladuras. Ese fue un poco lo que permitió mantener esa historia. Y al principio la actitud del Departamento de Interior de la Ertzaintza fue no hacer nada. Y bueno, finalmente pues entró la Ertzaintza por arriba, por la cueva de la de todos, y los desalojaron, los detuvieron, pasaron una noche del calabozo. Pero sobre todo a mí me queda la sensación de aquel conflicto que hicimos lo que entonces creíamos que teníamos que hacer, y que solo haber vivido aquello mereció la pena. Harrobia hemen dago, geldi. Baino jada ez da hondamena, babeslekua da. Arrakalen artean bizitza itzuli da. Atxarteko leku hau beste askontzako bez, bada inguru natural paregabe bat, eta gu txikitatik mendia bizi zen dugu gurasoekin, eta hau izen da ez, bertara etorteko, errekan bainetako, eta gaur egun jarraitzen da holan izeten, eta guretzako hau holan izen da, kantera bat izen da, baina inguru naturalerako sarrera espektakular bat, bai, ez? Atxarteko inguru brutal honen memoria ez da bakarrik kanterara mugatzen, hemen dekogu Bolinkoba, dekogu Erdi Aroan Gaztelako mesetatik Kantauriko loturako pasabide natural eta merkantil izugarri bat, eta Harrobia da azkenengoko memoria historiko horren parte, ez? Eta eskatzen da bile azkenien inguru natural hau buelta moteko, bernaturalizatzeko, balioan jartzeko, eta memoria historiko guzti hori bertan kontau leike, bada aukera eta ez da inongo makroproiekturik.
Ni atxartera bizitzan zier, pilo bat junaz. Oinez, korrika itxen bai, bizikletan bai, txakurzulora urteola juteko, orduen niretzako da nire bizitzako elementu nahiko fundamentala, ezta? Ilusio asko mote ostena, bertara jutie, lotzen dut, nolabait askatasunagaz. Ikusten gendun, atxarte 1988tik momentu hartan moduen geratu zala eta ez dagoela ondo, ez da, azkenien hor txatarra asko dau, 2006an petrolio izu edo fuelolio izuri izan bertako errekara, eta argi ikusten gendun, horrek bier dagoena rekuperazio bat. Mundu guztizek badekola ilusio bat, atxarten berreskurapen hori emoteko eta gaur dekogun irudi hori irudi berri baten bilakatzeko, beti atxartedekon esentzia hori mantenduz ez da, baina bai dagize horre egon behar ez dien gauzak kenduz, eta baita ere, prozesu parte hartzea honetan nahi duguna da, ideia desberdinak hartzie, azken finen, etorkizune behira enfoke asko egonaldiako zelako, eta nahi duguna da, horretan parte hartzie herritarrak, hortan mendizen dabizenak, eskalatzaileek, instituzio desberdinak, eta badagoen artien azkenien etorkizuneko atxarte eraikitzea. Abadiñoko udalak arima itzuli nahi dio atxarteri. Ez zementuz, baizik eta denboraz, ezagutzaz eta errespetuz. Atxarte danon parte da, eta atxarte berreskuratzea lan berezi bat da eta ilusioa sortu behar duen lan bat da. Eta zentzu horretan gainera ardura hori kolektibo izan behar da. Ez da, konpartitu izan behar da, alde batetik instituzioak eta bestetik jendartea. Eta ez bakarrik Abadiñoko, baizik eta Bizkaia eta Euskal Herri guztiko jendeak, ez? Eta uste dugu, atxarte berreskuratzeak gauzak egiteko beste era bat ere erakutsi behar digula. Kolektiboki eta ardurarekin eta atzetik etorriko dan belaunaldiari nolabait ere ardura hori pasatzeko gai biharretzi baten atxarteen garapena eta berreskurapen guztia. Mira, ahí hay un buitre y ahí está la zona de escalada. Bueno, eta garrantzitsua izango da, hemendik aurrera egingo ditugun jarduera guztietan herritarrek ahalik eta gehien parte hartzea. Denon erabaki izan behar delako, bertan egingo duguna, eta etorkizunean inguru honek hartuko duen izaera. Orbainak sendatzearen aldeko apustua egin dugu. Atxarte eredu izan daiteke Euskal Herri osorako. Natura eta memoria industriala elkarrekin nola bizi daitezken erakusten duen adibide bat. Mendiak arnas egiten du. Harriak ez du ahazten, baino barkatzen du. Zarata egon zen tokian, gaur isiltasuna dago. Zauriak egon ziren tokian, gaur bizitza berriro hasten da.